Hogeigarren mendearen hasieran, Arrue anaiak Alberto, Jose, Ricardo eta Ramiro euskal artearen sustapenean funtsezkoak izan ziren. Haurtzaroan hasi ziren pinturan eta ama hil ondoren, aitak eta Matilde Izebak, antikuario lanetan aritua, prestakuntza egonaldietan lagundu zieten Europan zehar. Euskal artisten elkarteko kide izan ziren eta Euskal Herriko eta atzerriko hainbat erakusketetan parte hartu zuten. Bakoitzak bere izaera artistikoa garatu zuen arren, kostumbrismoa landu zuten lau anaiek estilo modernoarekin eta elkarren arteko eraginarekin. Albertok, anaietatik zaharrenak, Antonio Lekuonaren tailerrean eta Bilboko Arte eta Lanbide Eskolan ikasi zuen. Madrilen, Italian eta Parisen jarraitu zituen ikasketak. Paco Durrio, Quintín de la Torre edo Arteta ezagutu zituen. Euskal Artisten elkartearen lehendakari bihurtu zen eta erreferentea anaientzat. Josek, Parisen eta Italian jarraitu zuen formazioa eta harremanak izan zituen Kataluniako modernismoarekin. 1908an Bilbora itzuli zen eta El Koitao, Mal Llamao aldizkari satirikoa sortu zuen. Gerra Zibilaren ondorioz preso hartu zuten eta bere jardun artistikoa eten egin zen. Urte batzuk beranduago, Laudiora joan eta berriz margotzen hasi zen. Ricardo esmalte eta zeramikan espezializatu zen, sari ugari jaso zituen. Gerra Zibilak exiliora eraman zuen Ameriketara eta Caracasен finkatu zen irakasle eta artista gisa. Bertan, ez zuen eten euskal kulturarekin zuen lotura. Ramirok gazteenak bere lana Euskal Herriaren iruditegiari eskaini zion, herriaren irudiak, ohiturak eta paisaiak. Parisen ikasi zuen eta Gogan edo Zezanen eragina jaso zuen. Bere lanen artean, euskaldunak kartetan da aipagarriena. Pinturaz gain, liburu ilustrazioak, kartelak, dekoratuak eta esmaltelanak ere egin zituen Ricardorekin batera. Arrue anaien ondarea funtsezkoa da 20. mendeko euskal artea ulertzeko. Tradizioa eta modernitatea uztartu eta tokiko identitatea mundura irekita.